Vale, Manuel, zer deo gaztiak hementxe gari infernu. Beste multijoareko partida batean. Bai! Multijoarean ere jolasten dugu. Eta kasu honetan hidroko mapan ari nintzen jolasten. Beste lagun batekin. Alegia Aitana. Eta estamos. Hola, eta gau hontan jolasten egin bitartean arintzen jolasten baita ere Joskelekin, nire beste lagun bat dela. Eta justu partida hontan bera oira joan zen, lan egin behar baitzuen gaur. Eta hau izan zen, Aitanekin jolasten azkenengo partida, zera horren ostean ni zonbitera joan zen. Ikusten zen bezala, hasiera pixkat txarra dauka, pare bat aldiz zintzen naiz. Bueno, pare bat aldiz, 6 o 7, gai usen multijugadora ez da nire fuerterik onena, baina zeiteanik tomajoakin. Alberrik, etxea soluzile. Eta hola, dominio jolazen ari ginen, eta kasu hontan da gertatu zitzaidan, aurrenengo aldiz atera nituela bi atake relampago, baina nola lortu nituen? Pakete de ayudarekin. Eta baita ere, nire alegia, partida honetan ere atera nituen aurrenengo aldiz txakurrak. Baita ere, paketean, aurrenengo zatia, bastante nire jolasteko bastante era txarra dauga, alegia pixkat hiltzen naiz, pixkat beni, pixkat artik, ura hilotzea, jetxiteala, bueno, betikoa. Eta hola zen. Justo bezala, multu guztian A eta B kontrolatzen ditugu, eta badakigu berek zen jaioko direla, baina, badakizu, niri kono dutira jolazen nahi zenean, gustatzen zaidala hiru bandera garrapatzea joatea, ez da, bezala, ez algo graseri. Eta hemen txekusten zuen, tomajokarekin zeren bila. Baspare, Tope, hor, C hartzeat. Venga, ya tope, C hartzeko ya di. Toma, C, pa la peña. Ikusten bezala. Ala, venga, sosegello. Teklaba por batza. Galdu dugu, baina, bueno, berdin du. Hemen txe, bueltaka, pim pam. Xabe, konak, egan. Ega esan partida honetan kontrako taldean frankotiradore asko zauden. Eta horrek izugarrizko nazka ematen dit, ze joku honetan bereziki frankotiradoreak oso, nola esango nuke ulertzeko, oso faltsuak dira. Esango jasue zerrekin apuntatzen den azkarrago, pistola bat, edo fusil semiautomatiko batekin edo frankotiradorekin. Baina, Call of Dutyko mobila, betikoa. Mentxe pixkena, partida horrela goaz eta ikusten zuzela irabazten goaz, bastante erraz. Eta hola, horrenengo UAV ateratzen du, eta ni bandera enbila noski beti bezala. Tomajokarekin baspare, claro, nera punteria oso ona de garmakin batzoko jokakin, bai. Baina, bueno, behar edo. Pixkena ikusten ari nintzen, hartzea zai izango ziltzela alde hontatikan eta estrategia datuko du, baina horrendik ez, horrendik beste paradaliz etorrek nahiz hemendik. Ikusten bezala, nire talekideak ementzaren respawna kontrolatzen, eta ni bandera ere mila baretzen, bende. Justo zela pila bat aliz, hilko naiz, baina tira. Ez dauka terreme, jo nire jolasteko era hola da. Hola, jolazen dunik, oso rusher, oso agresibo, eta askoten hiltzen naiz, baina berdin du. Hau, dominio da, eta dominion egin behar dena, hiru bandera karrapatzea da, ez da? Hiru bandera karrapatzea. Hemen txege, ikusten zuen espau trapina egiten zaiatzen naiz, eta justu atake renplampago batek mozten dit, baina ez dinkotea. Taleko idearen lana ondo bete zuen. Hala eski. Ahí va! Joder, txikito, konturatu gara izen mandari zintza izen. Makina bat bidar. Egia zen, partida hau gio dut, zen multijora egin duen partida ikonena, lehen osan dudan bezala. Eta, hombre, ez da berrogeita marzero edo eunda mazazpi hogeita iru ez. Hogeita mairu amabi bada, hogeita mairu pertsonaje humano akatzen ditut, eta nien mabi aliziltzen ez, baina tira. Igo du, ze txakurrak ateratzen duen arrengo aldia da, eta ilusio egiten zidan kanelera igotzea, beraz, hemen txeik. Pixkena, apunteria haber mejoratzen zeiaten eizen. Eta honekin batera esan nahi du, norbaitek gurekin jolastu nahi baldin badu, alegia nirekin, edo nire talekideekin, nire geintaja gari inferno dela, eta oso ongi etorriak izango zaretela, hemen, gure kanalera. Egizue, pixena, gure komunidadea egiteko idea dugula, oraingoz baditugu. 3 pertsona gaude, elkarrekin jolasten dugunak, lehen oso ondo bezala, Aitana, eta Josgel, eta ni. Baina, pixkena, eta gustatuko litzai guke, behin partida batean,
A ber, jokalari guztiak diren euskaldunak, o behintzat ingurukoak, horrela hostak gertu egongo litzateke eta venga, baina hasi gaiz, hostan eskusa jartzen. Bueno, igual diki, ez teke zer pasatzen. Eta orain ikusiko duzuena bigarren zatia honetan askoz ez potenteagoa da. Bigarren zati honetan tope, bandera bila saltako jungo nao, kementxe UAVA, pakete de ayuda, pim pam, saiago nahi, zer tokatu bezaeten, zer tokatu zaidan. Bitarrez nire talekideak A eta C blokatu dute eta bere bila dihoazte eta nik, pues... Atek errelan permeri laguntzeko, busamos zela, ez dut inorrekatuko. Opa, señores. Bai. Bat bakarra akatu dut, atake relampagoatek. Oitek, ez zizki botatzen ere. Atake relampagoa zen bota izkian ni joko ontan. Bost, hau izango ban, laugarrena. Jaja, horren bai, uste besta demo dela. Jaja, eta ikusten zela, nire estrategia beti da, behe banderaren mila jotean nahiz, eta hori tamar mila aldiz akatu. Beste da joko nekez duk errazila, izkina batean gilintzea pertsikoen bila, gertatu izan zaigu, partida askotan. Taleko, kontrarioak, ilaenak, kanpeatzen egon eta kriston partida txarra izatea ez gurati, baizik eta aspergarria, ez da, gainengo grazirik beti leku berdin ditzean, errezun zela hor, frankotiarei, egurra txikito, oidek apunterilla, nire tipearekin, jaja, hortxe, spawn trampina, pim pam, eta dana atera dut. Akatu egin dira bizkarrez, baina ez dit inporta, ikusten zela, ratxa guztiak atera ditut eta hortxe, UAVA, dron cazador, eta ala por aiz. Pakete de ayuda. Lehenoko lekura eta hemen gelituk naiz pixkat kanpeatzen noski, paketearen zai. Hori ikasi du, lehenengo partidetan jolazen ditzanean pakete ayuda botatzen edo zentokitar eta normalki akatu egiten zidaten eta paketara portu. Baina hain badaki. Bota pixkat kanpeatu berdela, jasotzeko eta hori. Hemen ikusten zai, bigarrengo atake relampagoa eta zenbat akatuko ditut, bat, bi, hiru, lau, bost, sei... Hiru personaje humano gutxiago, jajaja. Eta hemen txe, erdiko bidetikan, haren bila. Venga, ez da egik lehiotik pasatzen. Iesi, paketia. Hortxe, frankotia daren josita. Venga. Oideka punteria ahi. Nik etxe bat alako punteria egin. Nire palak ez dira horren ondo egiten. Konexioa oso txartu. Puto jaztela izua. Hoixe ba, hemen ikusten zuzelan eta lehekidea jarri du. Dron... Osea, beste armatroste hori izan aterako hori. Eta metxe ni haren bila izitzen, hemen bi personaje, doble bat egiten du, tope. Hor, frankotiradore, ari, egurre, txikito. Venga, eta ikusten sorpresela berriro hartu dut, toma kazatearekin nintzen goratzen, haha, egurre. Eta ikusten sorpresela buelta emango dut, porque badakin, nire bila tostela, oso jugada inteligente da. Erdera zentzen bezala la envolvente, ez? Atzeko bidetik, jaja. Por el Vatican. Eta hementxe ikusten duzu ezela, partidaren bukaerara irizten ari gara, hirugarrengo pakete ayuda ateratzen dut, eta bai. Noski baietz, horrenengo aldiz, ikusten dut hor, eta esaten dut buiaka. Ostia, txakurrak tokatu zaizkit, Venga, txakurrak, venga, buskas, pes, venga, beltz, venga, txuri, skubi, venga, segi zuzen, venga, rally. Txakurra maratu eta biltza, eskarra skubi, ai, nire txakurtxoa, ze politak diren. Ai, txakurtxoa, venga. Hori bai, hiliten ez, ez pentsatu txakurrak ateratzen izela hilko, porque, claro, ez dela nintzaten giri izango. Obviamente, pero txakurra hi. Venga, bazen, venga, txakurra, ina agua. Kakao zegoen por ahí. Egurre, hortxe, pipan. Ja, gutxi falta da, txakurtxoak ikusten nahi ditu, txakurtxoak doa, hortxe, perro muerto, tope, venga, beste da, hombre, eta, drop shopa, jode, txikito. Oidek ipaketia aizena, eta, hola xe bukatu zen. Mila eskarrozetetik izan ontsa, urrengo arte, aio.